Kaixo kazetaguneko lagunok, hementxe gaude bideo berri batekin. Oraingo honetan, interneteko sare batera konektatzeko dauden era eta modu ezberdinak zeintzuk diren erakutsiko dizuegu. Beti ere, tablet edo smartphone bateko Android sistema erabilita. Beno, esan beharra dago gaur egun interneten konektatzeko bi sare mota ezberdintzen ditugula. Batetik, sare mugikorra ditugu, eta bestetik, Wi-Fi sareak. Sare mugikorrek edozein lekutatik interneten sartzeko ahalmena eskaintzen dute. Aukera honetaz baliatzeko, aldez aurretik datu tarifa bat kontratatu beharko dugu. Horretaz gain, datuak aktibatu beharko ditugu interneten nabigatzeko. Honetarako, honakoa egin beharko dugu. Ezarpenen atalean sartuko gara. Hemen klikatuko dugu, eta oraingoan sare mugikorretan. Konprobatu beharko dugu sare mugikorren laukia aktibatuta dagoen ala ez. Aktibaturik, interneterako sarbidea izango dugu non nahi. Bestalde, badugu gure euskarritik konektatzeko beste modu bat. Wi-Fi sareen bitartez. Wi-Fi konexioa bi gailu elektronikoen arteko haririk gabeko konexioa da. Lehenik gure gailuko Wi-Fia aktibatuko dugu. Honek eskuragarri dauden Wi-Fi sareak eta beren intentsitateak erakutsiko dizkigu. Bertara heltzeko, ezarpenen botoian sakatu, eta ondoren Wi-Fi aukeran. Wi-Fi aktibatuta dagoela ziurtatu beharko dugu. Ondoren, konektatu nahi dugun Wi-Fian sakatu eta dagokion pasaitza sartu. Hurrengo baterako gailuak Wi-Fi sarera automatikoki konektatuko da. Azkenik badago interneten sartzeko hirugarren modu bat, gutxiago erabiltzen dena. Demagun norbaitek ez duela ez daturik, ez Wi-Fi batera konektatzeko aukerarik. Pertsona horrek baldu internetera konektatzeko modurik? Bai, noski. Baldin eta beste norbaitek datuak pertsona horrekin partekatzen baitu. Honetarako ezarpenen botoian, internet eta Wi-Fi zonaldea partekatzeko aukera aktibatu beharko dugu. Horrela, gure gailua Wi-Fi seinalea emititzeko gauza izango da. Sareko sarbidea konfiguratzea besterik ez zaigu falta. Izen bat eta pasaitz bat ipinita, Wi-Fia prest egongo da. Beste pertsona guk sortutako sarera konektatzeko. Beti ere, gure onespena baldin badu, noski. Beno, hauxe izan da guztia. Espero dugu bideoa gustoko izatea. Gero arte.